Gaurkoan Ficobara hurbildu gara, izan ere, ba, Ficobako hitzordu mitikoetako batek 20 urte betetzen ditu, askok imaginatuko duzuenez, ba, bioterraz hitz egiten ari gara. Eta datozen minutuetan zehar, ba, bioterraren aurtengo edizioak, 20. edizioak, ba, zelako xehetasunak izango dituen ezagutzen saiatuko gara, eta horretarako, ba, gaurkoan kamera aurrean, Maialen Gaztañaga dugu gurekin, Bioterra azokako, ba, zuzendaria, eta pixka bat elkarrizketarekin hasteko, Maialen, kontaiguzu. 20 urte betetzen ditu Bioterrak, imaginatzen dut, ba, zuentzat, ba, urte hurren esanguratsoa izango dela, ezta? Bai, hurrena da, osea, 20 edizio, eta bai, Ficobarentzako ere bai oso garrantzitsua da, nik uste dut Euskal Herri guztiarentzat, azkenean oso azoka maitea da, guztiongatik, eta evoluzio polita izan duena, eta oraindik ere emateko asko daukana. Azokaren bilakaera aipatu duzu, 20 urte dira, 20 urte hauetan, ba, sektore guzti hau eraldaketa handia izan du, ez? Aipatzen zenigun, ba, profesionalizazio asko izan dela, ba, bai, elikagaien sektorean, bioeraikuntzan, osea, azkenean bioterrak asko hartzen bai du bere barnean, ez? Bai, azkenean sektore asko biltzen ditu, eta bueno, bioterra 2004an hasi zenean, Ficobako pabilioi bat soilik hartzen zuen, eta gutxi gora bera uste dute 4.000-6.000 bisitari artean izan genizun, eta gaur egun 10.000 bisitari baino gehiago izan ditugu, 15.000 urte haundienean, eta erakusketariak ere bai, ba, 180 baino gehiago ere bai izan ditugu urte batzuetan. Bilakaera beraz, ez da makala izan, horri esker imaginatzen dut ere, ba, sektorean, ba, azoka referentetako baldizatea lortu duzuela, ez da lorpen erraza izango, ez da? Ez, ba, hori, ba, txiki hasi ginen eta hasten joan ginen, alde batetik sektoreak eskatzen zuelako, eta bestalde ere bai, baitugulako erakusketariak konfiantza dutenak gure lanean, eta hori, ba, guretzako oso esanguratsua da, ze baitugu oso fidelak diren erakusketariak, urtero etortzen dianak, bisitariak baitare, eta gure lana beti, ba, goraipatzen dutenak, orduan guretzako oso garrantzitsua da. Aipatu behar dugu, ba, hori, azoka ekainean egiten dela, baina kontaiguzu, nola da antolaketa prozesua? Noiz hasten zarete azoka prestatzen eta dena lantzen? Ba, gutxi gora bera, bueno, 6 hilabete oso beharrezkoak dira, baina batez, bosa, nik uste dute, behin bukatuta, berriro ere hasten gara laia pentsatzen zer eskein urren urterako. Baina komertzializazioa, erakusketariak telefonoz deitzen, e-mailak eta bidaltzen, 6 hilabete lehenago hasten gara, hori da. Eta kontaiguzu, zeintzuk izango dira aurtengo edizioaren xehetasunak, zein egunetan egingo da eta zein ezaugarri izango ditu? Bueno, Bioterra beti pandemiako urtea izan ez ezik, beti data berdinetan ospatu izan da, ekaineko lehenengo aste bukaera, badakizu ingurumenaren eguna ekainak 5 dela eta horren inguruan hasi ginen Bioterra antolatzen. Orduan aurtengo datak ekainak 2, 3, 4 izango dira. Ostirala larunbata igandean, betiko moduan, eta ordutegia goizeko 10:00 arratsaldeko 8:00 arte, eta igandean berriz 7:00 arte. Bioterra azoka bat da, orduan erakusketariak aipatu behar ditugu, ez dakit nolakoa izaten den, ba, Bioterran parte hartzen duten erakusketariak, pixka bat bazter sektoretakoak diren, eta ea, ba, fideltasuna dagoen, normalean berdin txuak izaten diren, edo aldaketa asko izan ohi den. Bueno, saiatzen gara beti erakusketari berriak erakartzen, baina esan bezala baditugu oso fidelak direnak, maitatuak direna baita ere, ja, bisitariak ere eskatzen dutenak, ez? Osa, adibidez, likaduran, ba, esanguratsuak dira, olioak, gazta eta horrelako produktuak ekartzen dituztenak, eta horiek, ba, beti daude. Eta horiek urtero gainera leku berdinean egon nahi dute, ze badituzte beraien erosle fidelak. Baina guk gure lanean baita ere beste azokak bisitatzera joaten gara, edo beti gaude sektoreakin kontaktuan, eta beti saiatzen gara gauza berriak ekartzen baita ere. Eta hori horrek ere bai funtzionatzen du, ba, erakusketariak beste erakusketari bati kontatzen diola, ba, gure esperientzia positiboa izan dela Bioterran, eta horrek asko laguntzen gaitu. Baina, bai, azkenean 3 pabilioi dira, 3 sektore ezberdin, orduan lehengoan badauzkagu bioeraikuntza, energia berriztagarriak eta irankortasunari inguruko, bueno, ba, enpresak parte hartzen dutenak, bigarren pabilioan berriz terapia alternatiboak, kosmetika ekologikoa,
eguna, bueno, jantziak eta barra eskaintza dituztenak, eta lehengo eta hirugarren pabilioian handienean elikadura elikadura ekologikoa. Gero, bioterrazare baita daukagu hor bertan restaurazioa, bueno, ba, bazkaldu zerbait jan, dezakeaguna, dastatu, eta hor bertan baita ere baita hierrak izate ditugu, jogadei ere bai atolatzen dugu, orduan, ba, denetarik dago. Erakusketariak aipatu ditugu, baina ezin ditugu aipatu gabe utzi bisitariak. Ez dakit profil zehatz batekoak izan ohi diren edo pixka bat nolakoak izaten diren eta ze montatako ba zifretan mugitzen zareten azoka honekin. Bueno, ba, azkenean horrere bai evoluzio bat egon da, ez? Osea, badago bisitari oso fidela, hasieratik hemen egon dana eta hori ba esan dezakegu ba militante bat zela, ez? Lehen igual pentsatu genezakena hippie bat, alternatiboagoa zena, baina gaur egun ikuste dut deno gaudela iraunkortasunarekin, planetarekin bat egiten dugunak era, gero eta zabalagoa da ere bai bisitaria, ez dago profil bat. Ikuste dut deno bezan gaitezkela bioterrako bisitaria ze beti dago zerbait ikasteko. Eta guk beti izaten dugu, es un punto de encuentro, elkar puntu bat, eta eta hori bat, beti esperientzia bat, ez eraman dezakezun leku bat. Horixe da, eta erakusketari ez gain, ekintzak antolatzen dituzu ere bioterraren barnean, ez dakit zeintzuk izan ohi diren, ba, arrakasta gehien izaten dituzten, ba, jarduera horiek. Ba, horiek egia esan ez dira asko aldatu, beti dira, ba, osasunarekin zerikusia dutenak, bai, osasuna, elikadura, zer den osasuntxoagoa jatea, eta horiek beti izan dira, arrakasta gehien izan dituzten, ba, ez dakit itzaldiak, ez? Beti ikarri ditugu hori bai profesionalak, nire mailako profesionalak. Ordan ba, bueno, ba, makrobiotika edo ayuno intermitente orain hainbeste intzuten dana, ba, gai horiek bioterran aspaldi izaten takoak izan dira eta orain da horregun ere bai lantzen ditugu. Eta konta iguzu, aurten aipatu dugu, 20. Edizioa izango dela, ez dakit zerbait berezia prestatzen ari zareten, gaineran ba, piko bak ere 20 urte betetzen ditu, orduan ez dakit ba, nola planteatzen duzu aurten urtea. Bueno, ba, aurtengoan, bueno, aurrek urteetan beti hartu dugu gai bat referentzia moduan, aurrek urtean adibidez permakultura izan zen, baina aurten 20. Urte muga zenez, pentsatu ditugu gai guztiak direla garrantzitsuak, orduan bioera ikuntzaren inguruan bai izango ditugu gai oso interesgarriak, oraindik ez esan nahi, baina programan izango dezute, eta adibidez Koabitar revistarekin ere bai izango dugu tartetxo bat, beraiek lagunduko digutena hori gestionatzen, eta baita ere Koam Euskal Herriko arkitektura kolegio arkitektos, Pasko Navarro antolatzen duen zati hori ere bai, eta beti oso interesgarria dena. Gero baita ere kosmetika ekologiko tailerrak ere izango ditugu, horren inguruko profesional oso esanguratsuak izango ditugu, adibidez Victoria Moradel, eta gero iraunkortasunaren gaiarekin eta batez ere emergentzia klimatikoarekin ere bai horren inguruko profesionalak ere izango ditugu, adibidez Fernando Valladares edo Klimagarreko neskak. Primeran ikusten dugu ba aurtengo ediziorako egitasmorik eta ekintzarik ez zaizuela falta, baina kontaigu zu elkarrizketarekin amaitzeko nola begiratzen du bioterrak etorkizunera. Ja da 20 urteko ibilbidea egin du, ez dela makala, baina nola planteatzen duzu etorkizuna hemendik aurrera? Ba, azkenean guk beti esaten dugu, osea, arazo handi bat dago, ez, emergentzia klimatikoa dena, orduan guk bai nahi dugu izan arazo horren soluzioaren soluzioa, ez, baina bueno, gure parte bat jartzen duguna, ez, eta ba hori izango da guk nahi egon da, osakit, ba jendeak ikastea eta jendeak gero praktikan jartzea hemen ikastetakoa, ose bueno, azkenean gai asko lantzen dira eta nik uste dut beti eramaten dela zerbait eta denun artean gauzak aldatu ditzakegula. Ba, esandakoarekin geldituko gara Maialen, 20. Edizio honen esperoan, bioterraren 20. Edizioaren esperoan, beraz, mila esker. Eskerrik asko zuei.